sartu ez dena ezin da atera. Baino ane begira gure egunean, adibidez lizarran gaurko jardunean, batek note entiendo esan didanean, ia perdon erantzun diot azkenean. Ondoan nengoen pasarte eharra, ia ondo irten zait negarra, naiz eta lekua den herria bakarra, barruan esteia da, kanpoan lizarra. Baino kanpokoari hau nola azaldu, ia bazten duela eta etxer ez galdu. Armairuak ilunez badu nahiko gradu, baino guk eguzkia barruan daukagu. Eguzkia daukagu kanpota barrena, despistatuarena egin dut aurrena. Honek kopirraita du aitortzeko dena, lasarten egin genuen kanpaina batena. Ope aurreratua dan